bederatzi sartuko dituzke. Eta egin dezala ariketa hori kontziente, hitz egin dezala bederatzi pertsonekin, bederatzi pertsona desberdinekin. Hitz egin dezala horretalde bat eskafe bat hartzen, zer gogoratzen du, zer egingo duke, zer mugitu zion, nola ikusten du gaur egun transexualitatearen gaia, ikutzen adion, ez, hori upa diot, ez? Kantatu dugu behar genuen sei, Aimarta familia zuek herria gehi, hainbeste urtetan pasa den argita odei. Miresmenta esker onta jarraitzeko dei, diren ura izaten ausartzen direnei.